Ez dugu nahi dramatikoak izan, baina zaila da taldearen gaur egungo maila ikusita. Hirugarren partida, garaipenik ez, eta denboraldiko lehen geldialdira, garaipenik gabe eta sentsazio txarrekin, Markel. Bai, 24 urte eta gero, Oviedok bere lehen mailako garaipena lortu du beste behin ere, eta kasu honetan nola ez, Realaren kontra, atzo ikusi genuen Realaren aurpegisa, benetan kezkagarria da, ez dago beste hitzik ez, lehenengo zatixan Reala oso ondo ikusi genuen, baina eske bigarrengo zatixan ikusi genuen Reala, espero dut, urrengo partietan berriro ez ikustia. Bigarren zatia, esker ridikulu izan zen. Ze azkenean lehenengo zatian egin duzun gauza on guztiak, ez badituzu lortzen, o ez baduzu lortzen jarraikortasun pixka bat ematea, eske horrela ezinezkoa da puntuak lortzea ez. Pena bat da, ze Valentzian ikusi genituen gauza on guzti horiek ez ditugu berriz ikusi. Ez Espainolen aurka, ez Oviedoren aurka, ez? Espainolen aurka behintzat erreakzio bat eman zen, eta atzo ezinezko egin zitzaion taldeari. Bai, agian larrigarriena hori izan daiteke ez, hiru partidetan markagailoak kontran eukidozula hasieratik eta horreri buelta ematia zaila da. Atzokoakin Realak bi berdinketa eta porrota bat jasan ditu ligan, momentu hontan 16. postuan dago Reala eta Europara begiratu jarrian pixkat ja atzera begira. Goiz Bai, dago atzera indiok, begira, evidentemente, baina atzera begira batez ere aurretik datorrena ikusita, eh? Ze bai, Real Madrid jasoko dugu etxean, ondoren Betis kanpoan, gero Mallorca eta ondoren Barça. Osea, hurrengoko lau partidak oso zailak izango dira, iraia oso zaila izango da, eta batez ere Sergio Franciscorentzat erabakigarria izan daitekeen hilabete bat. Oraindik ez dugu nahi dramatikoak izan, denbora asko gelditzen da eta lan asko aurretik gainera merkatua itxita, baina aurretik datozen partiak ikusita gauza asko aldatu beharko ditu Realak, buelta emateko gaur egungo mailari edo egoerari. bai, azteko nahi bozu partidakin hasiko gara analiziakin. Azteko 11 lau aldaketa eduki genitzun. Txaletatzar, haien, horri eta gorrotxa. Atzeko linean begisa esan da haienen zarrera hori bai espero genuen, txaletatzarrenan nik behintzat ez dakizuk espero zenuen. Nik ere ez nik uste nuen jarraikortasuna emango ziola Jon Jon Martini. Martini. Bai, eta erdixan, gorrotxaren lehenengo, 11 horretan aldia ikusi genuen, eta oin bai, oi hartzabal, media punta horretan horri goian izan da. Bai, asko eskatzen genuen aldaketa bat izan zen, eta egia zen lehen zatiko sentsazioak nahiko onak izan ziren. Ze hemen partidaren prebian azaldu genuen bezala, Realak nahiko altu presionatu zuen, presio horrek eragin zuen, azkenean Oviedok akatsak egitea baloiaren irteera horretan, ze kalitatea igartzen da ez dela munduko onena, eta Realak ezin izan zituen baliatu izan zituen aukerak, baina hala ere aukera nahikoa izan zituen golak sartzeko. Pablo Mariñoen jaurtiketa bat egon zen, Oyarzabalek ere area barruan beste jaurtiketa bat izan zuen, gero ez dakizen bat korner atera genituen, baina Amar. horrek ez 10 korner guztira, baina claro, horrek ez badituzu sartzen, gero ondoren buelta dator eta bueltan orain arte ez digute barkatu. Bai, aurretik aipatzen genuen beste gauza bat, area kanpotik jaurtitzea zan, eta Realak lehenengo zatixan 6 jaurtiketain zitsun. Orduan, saiakera horre hontzan, baina nik uste ez genuela ondo aprobetxatu. Beste bat ere, gauza bat ere kontuan hartzeko, Alberto Reina, dendonkerekin hor erdi alde horretan oso juntu ikusi genituen ez, eta kasu batzuetan, bai Alberto kuborantz jausten zala askotan, bi kontrabateko egoera hori provokatzeko, eta nik uste Aranburuk ez zuela geixei aprobetxatu, ze, klaro, ikusten badozu kubo gainezkatuta dagoela aurkariaren bi jokalariekin, hor zuk ere irten bide bat eman behar diozu. Bai, esen Aranbururen eguna izan, eta egia esan, denboraldi hasiera hau nahiko kaskarra ari da izaten. Bai, Ez da ezer gertatzen esatearren, asko gustatzen zaigun jokalari bat da, baloiarekin kalitatez pixka bat motz geratzen dena, baina defentsiboki asko ematen diona Realari. Orduan, lehenengo zatiko sentsazioak nahiko orokorra gola oso onak izan ziren, bai. baina gero gola heldu zen. Eta gola nola heldu zen, haienek ez zuelako jokaldia amaitu area ertzean, gero Realak jokalari gutxi zituelako baloiaren atzetik, gorrotxak ez zuelako faltarik egin, eta azkenean dendoker bakarrik zegoen area barruan eta gola sartu zuen. Bai, Horrelako, ustote, horrelako trantzizioak ezin dira utzi, eta pasaden astean komentatu genuen, eta berriz ere errepikatu da, eta horrek
kezkatzen nau gehien bat, ez? Errepikatzen ari dilera akatzak. Bai, aurten ari gara ikusten Reala bat, bere laterala geixo igotzen, eta klaro, kontu handi zibili behar zera hor, ze bestela bilusik harrapatzen dizute atzian, eta bigarrengo jardunaldiz jarraian berdina gertatu da. Egisa da Marinek ere, haieneri pasia eman aurretik, baloiak intrago bitzen dela ez, eta azkenean guk hori lehengo bidizioan aipatu genuen Carlos Solerrekin adibidez, ez? Carlos Solerrek hori emango digula, baloiakin pixkat magia geixo, ze Marinek lana itxen du, eta hori ezin dugu zalantzan jarri, behazke baloiakin nire ustez nahiko mugatuta dago, eta atzu ikusi genuen. Bai, nik uste dut Solerreko garrantzia hartuko duela, ez dakit Marinen ordez, Marinekin batera, Marinekin txandakatuz, hori ez dakigu eta oraindik ikusteko dago, baina nik uste dut Marin ezin dela izan Realaren argudio nagusia erasoan. Hau da, lana egiteko oso ondo dago, partxe moduan oso ondo dago, eta beste gauza desberdin batzuk ematen dizkigu, baina baloiarekin ezin zaio eskatu egiten ez dakiena, ez? Orduan, agian batzutan ondo etorriko zitzaigun, pixkat simplifikatzea eta ez egitea beste munduko ezer. Egia esan lehenengo zatian Barren eta Kubo nahiko, behin da berriz erasotzen egon, bai, esan genezake baet, baina gero bigarren zatia guztiz kontrako izan zen. Bigarren zatia hasi zen, Oviedok erritmoa jaitsi zuen partidarena, normala dela eta logikoa aurretik joan da markagailuan, Cazorla eta Rondon bezalako jokalariak sartu zituen, hau da, esperientziasko jokalariak, pixkat baloia eusten lagunduko dizutenak ez, eta hor partida amaitu zen. Ezen reakziorik egon Realaren aldetik, eta aldaketek ere ez zuten funtzionatu. Ikusi genuen Oviedok bloge basu hori jarri zuela ez, batzutan inkluso bost defentsa ikusten genituen, danak elkarrekin hor oso batuta zelai erdizan eta area kanpoan. Eta, klaro, Realak momentu horretan zitxun baliabide nahiko egoera horreri aurre itxeko, ez? Bryce ez da ondo, Susic sartu zanien ez da ondo, gainera horri lesionatu itxen da, nik uste bigarren zatixaren albiste garantzitxon hori izan zela, ez? Horrik pare bat jokaldi hon eukizitxun, hori hartzalen nik uste bikote oso nahingo dutela, hemendik aurrera, momentuz dut ez dakigula gertatu zaion, edo ez da hola aurren berririk, baina, klaro, betikoa da azkenean, ez? Ezin dozu lehiakide kakotxartean txikiago baten aurrean, minik ezin, ez dakit. Bai. Azkenean, arazoa ez da Oviedok gol bat sartu izula errebotean eta ondoren, sorte pixkatekin partida irabazi dizula. Baizik eta lehenengo zatean gol bat egonda, zure akatz batetik datorrena, behin da berriz errepikatzen den akatz bat, eta gero, bigarren zati osoan ez dago erreakziorik edo mina egiteko modurik, ez? Ze ikusi genuen, aldaketek ez zuten aldaketa bat eman partidan, ez dakit Braizek eta Susicek Realean daukaten burua orain momentuan, edo erritmoa falta zaien, edo gogoa, ez dakit. Baina ez zen aldaketarik egon, karrika saiatu zen, baina nik uste bakarrik zegoela hor aurrean, Barrene nire ustez onena izan zena behin da berri saiatu zen, baina ez zuen lortzen ere area barruan lagunik, ez? Edo berarekin batera min egiteko prest zegoen jokalaririk, eta Guedes sartu zenean ere, denbora osoan paret baten aurka txokatze zuen, ez? Hor bi batekoa egiten zioten eta ia zinezkoa zen joatea. Hala ere ipini zituen pare bat erdiraketa, ez zutenak errematatzaierik bilatu, baina Reala, ezin mina egin. Azkenean agian hori daga kontua, ez? Azkenean ikusten bauzu zure aurkarixa atzian sartuta daula, zergatik ez bi aurrelari jarri, ez? Edo eskema aldatu, ze proboka hobia dozu gauzak gertatzeko. Zin zera jun partida batera, gauzak etxetik pentsauta, junda, ez? Orduan, klaro, hori gertatu zitzaion agian Sergio Franciscori, eta hori, adibidez, Valentzian eta Espainolen kontra ikusi genuen aldaketek partida aldatu zutela, ez? Edo behintzat taldearen erreakzioa ona izan zela, baina atzoko kasuan ez, ondorioak ateratzeko, momentu honetan lehen aipatu dugu, Europara begiratu biharrian, ontxe bertan, mediatablako talde bat garaela, gisa da, egun bat falta dela udako merkatua izteko, Jangel badirudi etorriko dela, orduan, paroia dago azte hontan, eta azte terdi egongo da Reala, berriro ere, berrera ikitzeko edo behintzat, ontxe egon diren utxun horiek konpontzeko. Bai, iraganeko mamuak datozen une honetan nik uste dut, eta atzo irakurri nion Samu Valkarceli, Realak orain momentuan barneratu behar duela, aurten sufritu duela. Hau da,
Orain momentuan Europarekin pentsatu beharrean, pixka bat barneratu taldea non dagoen, Bai, zein den egonkortu taldearen, proiektua. hori da, zein den taldearen errealitatea eta zein den helburua. Helburua puntuak ateratzea alik eta azkarren, baina klaro, ikusi behar duzu, ze aurkari datorren orain, nola dagoen taldea maila aldetik, ze jokalari egongo diren da zeintzuk ez, orduan pixka bat geldialdi honetan, sortez, edo zorionez, heltze zaigun geldialdi honetan, Bai, pixka bat erreflexio hori egin, taldea, ba, bueno, batu, indartu eta aurrera atera datorrena. hori da. Eta puntuak atera biharrian ikuste garrantzioa dela puntuak ez galtzia, ez? Atzo Mm, bezala. Orduan, talde txikixen kontrako partidak errepikatu ez, ondo aprobetxatu behar dira, iaz, adibidez, Valladoliden kontra, gogoratzen dugu hor, Valladoliden bat-batekoa izan zala, eta gero partida horretaz gogoratu ginela ez, bai, bai. orduan, espero dugu, denboraldi honetan, partida hontaz ez gogoratu behar izatia. Espero dut. Eta amaitzeko izteko bideoa, MVP-arekin goaz, zaila da, baina, bueno, nik uste dut errepikatuko dugula. Nerea barrene da, berriz ere. Bai, hirugarren astez jarraixan, barren aukera dozu, eh? Bai, Nik bai, bigarren astez, bai ez esan. dakit albiste ona den, edo txarra. Baina, bueno, Hombre, nik barrene egingo dut. barrene entxufautu ekitzia eta berreskuratzean ikuste, bueno, albiste hona dela beti, ze badakigu urte zaila asko euki ditxuela. Orduan, berak ere momentum ona izatia, Realarentzat albiste ona izango da beti. Hori da.